Epa lagunok, hemen gaude, bueltan Transport Fiber gehiagorekin. Gaurkoan, bueno, gaurkoan ideia da trenbia bat egitea eta janei ekartzen hastea, zonaldonetara, bale, orain erakutsiko zuen zer egin dudan. Ez ditute gauza askorik egin, denbora aurrera eraman, besterik gabe, 3 urte barru, 1900 urtean kreditua onditu aldugu, bale? Baina kreditua onditza supresatzen du, diru gehiago itzuli behar dela, eta interesak handiagoak direla. Bueno, ikusten duzun ezin dudan gauza bakarra da denbora aurrera eraman, bale, pizka bat, momentu honetar arte edo neko geldoa dalako jokoa, eta hemen ja hasiko da pizka bat erritmoa hartzen, bale? Bueno, obizei autobusa jarri genituen, ikusten duzuen ezelako abiadurak pagetu dituzte pillo, diru pira azten dugu, eta ikusten duzuen ez kreditua murriztea lortu egin dut. Vale, ez dakit autobus berriak agertu diren, ez diren agertu edo agertu beharrak dauden oraindik, badakit behikulu berriak agertu direla. Baitu bai, agertu da Launder 6 pasajero eta 20 km orduko abiadura batekin, zago bat ere txarto. Busak aldatzea, trenbia egitea eta bestea egitea diru nahikotxo beharko dugu. Beraz, nik eta egingo duguna da denbora gelditu. Kreditura topera hartu, dirua soberan izateko, bale? Bora itxerten da topea dekogun topea, baina topea 3 urte barru aldatuko da. Eta autobus guztiak saltzera berliko ditugu, bale? Saltzera eta saltzera. Horren, hasiko gara hauekin, erosten eta jartzen. Kolorea, bueno, adibidez, laranja nahi dut, oraintxe bertan. Eta 25 leziko ditugu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 hauek bidaliko ditugu. Por cierto, lehen editatu duan beste bideo bat dut oso bat, eta ez dut ez dudan kendu, baina bueno. Isiltasun segundo batzuk ikusiko duzue. Bueno, ikusi duzue, baina bueno. Asinara linea. Hemenik ateratzen dira. Oda Mieres, ez banabil txarto ez da. Itxoin, segundo bat emon. Ez da kedala, ez da nun nagoen. Mieres, bai, bale, asignar todos. Miles Lincoln de Victoria, adibidez. Beste, hogeta bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25. 25 hauek, Mieres Madrid. Tren puta bat egin digu joko kabroiak. Baina, bueno, vale, aukendu, espero dut hau ez bugeatzea. Bai, hau bugeatu egin zaigu berriz ere. Hor bug bat dago hainbat autobus erosten ditugunean. Baina, bueno. Eta hemen, gauza berbera. Comprar vehículos, pasajeros, hau, kolore, hau, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25. Esta a todos, línea Ultraja Gijón. Venga. Vale, busak eginda. Orain ideia izango litzateke behar bada trenbia bat sortzea, bale? Horretarako dira dekogunez momentuz trenbia bat egiteko beharko dugu alde batetik bietan tlaila jartzea eta bestalde batetik beharko dugu trenbiako depositoa dela hau, bale? Hau da trenbien depositoa. Nun jarri? Ba, galdera ona.
ikusi pentsatu behar dut pizkatxo bat, igual mendi kanpotik pitu adibidez hemen merkatxo atatzen zaigula eta orain hasi behar gara biak elektrifikatua jartzen, bale? Vía de tranvía. Eta honekin, bale? Eta hori ikusten duzue, agertuko dala bai biak, bai katenariak, bale? Orduan hartuko dugu hau dela kale hauek, uste dut. Hau. Txikagoa da oraindik. Orain bai, joda, ez dakiz eratek ezuen hartzen. Bale, eta egingo... bale, aldatu nik eziekin, bale. Eta pentsatu beharko dugu linea. Linea pasatuko da hemendik ziur. Orduan, aterako da hemendik, ona. Bale, hemendik joango da. Ona, zatitxo hau. Vale, emetik. Hau, hemendik aterako dugu. Ona. Hemendik sartu adibidez. Lanpostuetara joateko. Ez hemendik, eta ona. Bale, adibidez. Eta orain jarri beharko dituguna dira geltokiak, bale? Orduan, hemendik ez du jarriko geltokiak, bale? Lehengo geltokia hemen egongo da. Urrengoa pizka eta aurrerago, hemendik adibidez. Urrengoa hemendik. Urrengoa kale honen amaieran. Gero beste bat hemen. Beste bat hemen, hemendik ona doa, hemendik atera, eta hemen adibidez. Gero hemendik ona, eta azkenengo bat hemen. Bale, adibidez, bale. Instalazio guztiak bukatu egin ditugu. Orduan, orain tokatzen zaiguna da lerro berri bat egitea, bale? Nova linea, eta zeko gara tranbia, jarriko diogu. Tranbia Mieres. Agregar padas, bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Mendik ezin du sarkatu baina, bueno. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Eta hamar. Bale, ideia da. Honek ez dauka, ez diot. Mejora. Hau. Bale, hau da alde batetik ideia hau, eta bestetik. Ok. Katenariekin eta bar. Vale, eta orain trenbia bat agertu zaigu. Comprar. Batzuk ditugu hemen. Railak ditu. Un tren eléctrico de 2 ejes con una plataforma abierta para ambos lados, una compañía. Oda saldiekin hau ez, eta zerazki hau eroseko dugu.
bale, garena delako momentuz. Esiko dugu berde adibidez, eta esiko ditugu abiadura, eta zazpeta datzi pasajero, gero esiko ditugu 10 bat, adibidez. 2, 3, 4, 5, ez, 10, 6, 7. 7 ondo dago. Eta hazen dara linea tranbia mires. Listo, orain autorizatu du linea, joan behar den tokitik, ez duelako beste bide bat. Eta momentuz beste ideia da hemen sortzea hau. Hau bugeatu zaigu. Hau bugeatu egin zaigu eta putada bat da, bale? Beste ideia da hemen zera fabrika de alimentos bat jartza adibidez bigarren nibelekoa hementik nun baiten claro, baina ez da toki ona, vale? Kiston adibidez hemen bena ingo dugu epa mejorar vale, hobetu dezakegu edo gutxitu behar badugu, vale tope 400, vale, zoran izango ditugu horrekin, vale gauza da mendik ezin ditugu atera bus eta mendik ateratzaia itxerakoa da, baina bueno vale behikuloekin egingo dugu, bale, zugu trenik egingo momentuz kargara joango gara, bale, hau da karga irudia eta janariaren hain beharko dugu denak dauden ingurunetik bale, badibidez hementik vale, adibidez hemen eta ingo duguna orain da hau lotu ingo diogu honekin holan eta gero hemen be lortuko dugu vale, hortze, eta hau adibidez be lotuko dugu vale, hau hemetik gero hor behikuloena eta beharko dugu beste geltoki bi gehiago bat hemen vale, nun zerealak jasoko dute vale, eta beste bat hemen nun zerealak hartuko dituzten vale ordun, egingo dugun orain da errepide hau hobetu eta orain hemendik atera errepide bat vale, herri guztitik ez zerkatzeko vale, hortze hortz vale, eta zatitxo txikitxo hau se puede construir what? Hau bai, eta hau ez bueno, berdin du vale, orain zer falta zaigu lineak sortzea, vale? Epa, todos nueva línea cerealak mieres
Bale, izango dana, amatik ona, eta horrengokoa, beste linea bat izango dira janaria Mieres. Mieres, gero aurrerago ikusten badugun datatzen dela, on Madrilera ekarriko ditugu, bale? Baina momentuz, hor. Bale, hau eginda, hemen behar dugu hau, orduan, egingo duguna orain da, gorde, dida batetan, bale, usten didan errimoan jokoa, bai, eta kargatu berriz. Hor, bugeatu egiten dalako, bale, lasai. Bakizun eskarga pizkat pisutsuak dira, baina bueno, beharrezkoa da. Beharrezkoa denez, ezin dugu ezer gehiago egin. Ea kargatzen duen. Kargatu lagun. Lehen editatzen egon naiz eta igual esplotatzen dabil jokoa. Beitu, kargatzen da orain. Venga, espero dut bitartean kargatzen duen bitartean, espero dut guztoko izaten ari saledera zerietxo hau, txikitxo hau, bale? Zeratuko naiz pizkat, bari, zitiz esken lehenzekin egin duen bezala, zuek ikusteko besterik gabe, eta hori nire mugiko horrezan da. Bale, eta zer gehiago. Gero beste gauzat egin behar duguna da tren bat, Mieresetik beste toki batera. Eta gero hasiko gara, ja horrekin gutxo gara bera eginda, hasiko gara bestaldean gauzak hobetzen. Gauzak aurrera eramaten, bale? Konexioak egiten, gauzak lotzen, eta abar, eta abar. Bale, baina pasetxa, astiro. Ea kargatzen duen eta jarraitu dezakegun. Animo, kargau. Rata. Pam, pam, pam. Para, pam, param, pam. Vale. Venga, ordun orain. Falta zaiguna da bihikuloak hartzea. Mercancías. Eta bost, hogei. Vale, hartuko ditugu gutxienez, zenbat, ez dakigu, behiratu behar dugun gauza bat da, zenbat janari behar duten. Behar duten, 159. Janarirako kontuan izan da, alimentos, hauek eramaten dutela, 6, hartuko ditugu 6, 12, 18, 18, 24, 30, 36, 56, 42, 48, 54, 60, 10, ba, 20, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ostia, ostes, eta hartu ditut, ostia, pasatu naiz. Pasatu di naiz. Hau nola egiten zen. Asignar todos. Vale, tenik kenduko ditugu. Bat. Bi. Hiru. Lau. Eta bost. Vale.
Eta orain hartuko ditugu zerealekin madera, zerealekin hartuko ditugu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 eta ganadarekin pare bat. Eta gu asignatuko ditugu zerealak mierez. Vale. Gauza askotxo egin ditugu gorkoan, Osa, lasai. Bat egit gauza asko direla. Linea asko egin ditugu. Vale, orain kaina ematen hasiko gara. Eta jarriko bat lehenbia batetan, hori bai. Hori ikusi nahi dut. Trenbiak ze politak diren. Beitu, eske benetan, bizta hau merezi du pillo, baina bere pisua dirua merezi du bizta hau, benetan. Bitu, oza, eske, errearen bizta be, zein ondo dagoen, bueno, flotatzen dagoen gauza horiek kenduta, bale? Aldaparekin eta badiru dite bug batzuk dituztela, baina, bueno, berez, biztak, etxeak eta bar, itxelakoak dira, osea, itxelakoak. Benetan. Osea, hau, holan ikustea, bale? Bai, ez da munduko, grafikoki ez da munduko ezer. Baina, ostia, polita da. Hau holan izatea, polita da. Calle de Logroño, ole.